Google Site berrian gehitzeko hainbat baliabide egin dezakegu modu ezberdinetan. Adibidez, blog bat gehitu nahi badugu, blogaren helbidea kopiatzen dugu, hemen daukagu nire blog bat. Helbidea behin kopiatuta, nabigatzaileeko barran agertzen dana, gehitzen dugu URL eta jartzen dugu txertatu web orrialdetik. Bi aukera ditugu, edo bakarrik helbidea, edo ikusteko aurretik bista osoa. Hori izan daiteke lehenengo aukera. Beste gauza bat gomendatzen dena, ideiak edo zalantza jartzeko Padlet erabil daiteke. Horretarako ere, Padleten daukagun helbidea kopiatzen dugu link bezalakoa eta agertuko zaigu Padlet osoa gure pantailan, gure web orrialdean. Eta azkenik daukagu beste baliabide bat, badela APU-R, apur konplikatua da, baina sortzen dugu plugin bat eta plugin horren helbidea kopiatu behar dugu hemen agertzen den bezala eta gero gure web orrialdean txertatzen dugu. Plugin horiek sortzeko beste bideo batean azaldu egin dugu. Horrela izango genuke gure Twitter, azken postat, azken mezuak, eta horrela ikusiko genuke gure web orrialdean. Aurrebista ezagutzeko nola geratzen den. Espero dugu holako bideo baliagarria izatea. Mila esker.